Bela mota bi dira, bata beti goietan dabilena inoiz zorobeetara jaitsi gabe, eta bestea jaitsi ohi dana. Lehenbizikoai deitzen zaizte erroiak, bigarrenai beleak. Hala dira ezagunak izenekin Bizkaian. Zapoa, sapo, el zambo ancho o aplastado, de aquí zapaldu. Zer gehiago esan diteke? Zorri, arkakusu eta tximitxa zitalai ere badituzte izen azaldariak. Zorria piojo, deuda o tributo, lo es de nuestra miserable naturaleza. Arkakutsua pulga, insecto ensuciador. Tximitxa pellizcador. Ez ziran hauek igarotzekoak ipuinen liburuan. Largatzen ditut azaldatu gabe beste izen asko. Hau berau gertatzen da belarretan. Nere osaba jauna eta besteekin ere lehiatu eta dentatu naiz honelako izen azaldatze edo erdera usaian etimologietan. Hobe ez ote da emakumea banaiz ere igarotzea orduak honetan zer jantzi berri dan gora eta behera aitatzen baino? Jakiteak ez du eragozten birtute handi batera igotzeko. Santa Florentina, Santa Paula, Santa Brigida eta beste santa batzuek emanak ziran liburuetara. Baziakien latin ez gehiago ere. Ez egiaz hegaatzeko harrotasunez ta jakin nahi hutsez, ta bai bideak hartzeko jaungoikoagana. Har bezate bada euskaldunak, neskatxa gazte baten emaitza edo presente hau. Gauza onik badago, esan dezatela inorena dala, ez nerea. Okerrik badakuzte, egotzi nere gainera. Berdin arteak ez du emango sagarrik. Agur honen besterekin.